sutsu eta libre bizitzen saiatzen diren bi emakumeen adiskidetasuna eta abenturak kontagai. Haietako bat, Calamity Jane izenekoak, aurdun gelditu eta utzi egin du alabatxoa umeri gabeko senarre maske baten etxean. Ez ote zenuen bizitza luze eta ankerra izango. Oso oso urtetsu hilko zinen Olimpo prekario batean. Besterik ezean gazte hiltzea hautatu zenuen, gazte eta glorian. Sandez, gorretez eta konspirazioz. Pilotu eskarmentu dunen baretasunaz, zure euritako kolorea nitza irekiz eta itxiz, haize oial erara erabiltzen ari zinenean. Geometria aldakorraren haizeen kontraleian, oialezko eta alambrezko lore bailitzan zenerabilen euritakoa. Noizbait bakarrik egon dena, bereaz gain bizi ditu beste bizitzak. Aspaldiko jartzunek hartua diote ezaguera. Urrutiko musika deskutatzen dira haren bihotzean. Arima lausotzen diote milaka jainko ez ezagun eta rizkoren otoizek. Noizbait bakarrik egon dena bereaz gain ibili ditu beste bidea. Espainetan geratutako tanta bakartietan ahoan ondoratu zaizkidan begietan. Konturatu zara, marinelaren maitasuna da gurea, musu eman eta urrun joaten dena. Azken olatuaren antzekoa, ze area lastanduko duen, aukeratu ezin duena.